Tibo bat nigana dago etorria, esplikatuko banutxit paregarria. Bizkaian egin dute prueba berria, kutxilorik hangabe hiltzeko txerria. Erakutsi diote istilu gorria. Bi familiak zuten nola baitazia, erdi bana jateko kendu nahi bizia. Abilak egundaino beti malezia, lau lagunen artian zerra gurezia. Behintzat eskapatzeko izan du grazia. Fameli hori nordan nahi dezute jakin, bi gizon ta bi andra beren izenekin. Gizona bat Pepetxo ta bestia Antolin, emakumia berriz Ana ta Katalin. Laurak ere bazuten nahikoa zer egin. Mazuarekin jo du Pepetxo buruan, txerriak gelditu zan hilaren moduan. Erretzen para zuten lastuaren suan, polainak jaso ditu sutudan orduan. Diabruak harturik iesira joan. Bizkarra erretata golpia buruan, jangoikuak badaki zer ikusi duan.